txiki bat inez. Bueno, bigarren zatentan, lehenengo bi irekira izaldi teorikoagoak edo ikuspegi zabalagotik ere hartu nahi genitun, eta bigarren mahi inguru hau gehiago pentsatuta zegoen esperientzien kontaketan. Eta hemen, maian esan izazkigun kidei lehenengo eskarrek eman, ona etortzeatik, eta, bueno, nahi izan dugu pixka bat bildu, hezkuntza esparrua maila ezberdinetan lantzen duten eragilez osatutako mahi bat nahi izan dugu egin. Orduan, han ezkerretik hasita Iñaki izan, inguru gelatik dator, eta irakasle eta ikastetxei eskinitako ekipamendu publikoen sare bat edo da, ingurumen hezkuntzako planak edo programak koordinatzen aritzen denak. Bigarren, Mari Jose Barriola teknikan dihardu lanean, teknikako biozientzia eta jasangarritasunako zuzendaria da bera, ingeniari agronomoa, eta bereziki badu berak esperientzia zentratzen duna lanbide heziketetan egiten dituzten interbentzio ezberdinetan, eta pixkat hori kontatuko dugu. Hirugarren tokian Zigor Ibarzabal ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna, Txantxiko ikastolan zuzendari aritu ostean, eta irakasleen prestakuntzan aritua, eta baita ere pixka bat material, pedagogikoen, eraikuntzan, diseinuan, eta hor nola jaso izan duten transizioko sozialaren gai hau, ezta? Eta azkenin nire ondoan, Oiane Gartia, Euskal Herriko Unibertsitateko ondo esateten soziologia eta gizarte langintzako irakaslea, eta Ekopol ikerketa taldeko ikerlaria, eta herri hezkuntza proiektuetan aritua, eta ingurumen hezkuntzaren inguruko klaseetan azkenengo 10 urteetan. Beraz, ikusi ezakezua, lehen bigarren hezkuntzatik, lanbide heziketara eta unibertsitatea ematera jaso nahi izan dugula mahai honetan. Bi ariketa dauzkat, inor denboraren estresik eduki ez dezan, ni lehenengo hamaiketakoari igual mokautxoak eduko dugu, hamaiketakorako 45 minutuko nezkan igual ordu erdi bat hartuko dut, zuek ere zitotzeatik, Mari Josek daka presa pixka gero alditiko, baina bi ariketa proposatu nahi dizkien, alde batetik 10 minutu emango izkizuet, hor daukaz baina 5 minutuko hori. Bakoitzak bere esparruan, eskatu dugu, bakoitzak bere esparruan abiatutako ekimen, esanguratsu, interesgarri edo kontatzeko gogoa zuten hori, bizpahiru esperientzia kontatuko izkiguten lehenengo ronda baten, bai? Denborak ematen baldin badegu, bigarren ronda baten itiri izango litzateke pixka bat, beraiek bakoitzak bere esparruan ze utxune identifikatzen dituzten, hoiei nola aurre egin, eta elkarren arteko osagarritzeak nundi ikus ditzaketen, bale? Denbora ematen baldin badu. Orduan, zer ordenetan hasi nahi zute, handikona edo? Hola, segun, ez dakit. Bai, hola, segun. Nahi tokatu zain Txaro eta Jose bat eroitzaitia, ez dakit agona, baina... Ba, Iñaki. Hola, vale. Bueno, egun ondo eta aurreneko gauza eskerrik asko, ez, gonbidapenagatik, esan bezala nik ingurugelaren izenean hitz egingo dut gaur, eta, denbora gutxi daukagunez, aurrera joko dut, ez. Zer da ingurugela? Ingurugela da ingurumen aholkularitza ematen duen, esan duen bezala, bulego bat, EAEko, Euskal Autonomia Erkidegoko ikastetxeei ematen digu, bai itunpekoak eta bai publikoak direnai, eta bertan bai formazioak, aholkularitza, programa desberdinak eta proiektu desberdinak garatzen ditugu. Eneko hitzek esan duen bezala, 3 ader nagusi banatuko ditut gaur, eta gero galderak badituzue aurrera jo. 1989an sortu zen da ulertuko zuen bezala ingurumen hezkuntza ere asko aldatu da ordutik, orduan ingurugelak ere aldaketak egin behar izan ditu. 1992an agenda 21 sartu zen, gero agenda 2030 sartu da, eta lerro horretan ere guk ere aldaketak egin behar izan ditugu, izan ere klima larrialdia hitz egiten genuen duela gutxi arte eta dagoeneko krisi ekosoziala hitz egiten dugu, ez dira soilik ingurumeneko kontuak, dagoeneko aspektu sozialak ere sartzen dira, eta ikusi duzuen bezala aurreko bi hitzaldietan kontuan izatekoak dira. Beraz, horren aurrean hezkuntzak badaukanez eta hala esaten digutenez eta hala ikusten dugunez, krisi ekosozialaren gaiari eta arazo ekosozialei horietan bete-betean sartzea ingurugelan, ez? Ikusten zuen bezala ez nahi sartuko, baina Europa mailatik ere badatoz dira Greencom bezalako kompetentzia berdeak edo deitu nahi zuen bezala. Hau da, etorriko zaizkigun gauzak dira eta gu dagoeneko saiatzen dira aurreratzen. Aspektu horretan, etorkizunea begira, ikastetxeetan eta haien kudeaketan zentratzen gera, kurrikulumean zentratzen gera, aipatu duzue kurrikuluma
eta kompetentzia ekosozialak gutxi lantzen dira, aurten saiakera txiki bat egin dugu, formazioan sartzen gara eta komunitate ekosozialak sortzean ere saiatzen gara. Horretarako, 3 adar nagusi hartu ditut, zerbait laburtzearren, batetik, eskolako agenda 2030-aren barruan egiten dugu lana, ze azkeneko urteetan aldaketa nahiko nabarmenak egin ditugu, bestetik, eskola jasangarrien ziurtagiria, eskola jasangarrien auditoria antzeko bat egiten da, autodiagnostiko bat egiten duna eskolak berak, eta azkenik, kanpo espazio loturiko proiektu batzuk, gaur oso azaletik aipatuko ditudanak, ze proiektu bakoitza sinistu didazue hitzaldi baterako modukoa da, hala ematen ditugu. Bai. Lehenbiziko gauza, eta gero ezakitaterako iruditzen oso garrantzitsua dela antolaketa. Ja, eskola barruan sartzen ari da, hitz egin dugu maila teorikoago batean, baina eskola barruko antolaketa oso garrantzitsua da. Kasu honetan, ikastetxe bakoitzak edukitzen duena da koordinatzaile bat, eskola agenda 2030 zainez hitz egiten, koordinatzaile horrek atzetik talde gidari bat edukiko du, eta koordinatzaileak pasatzen duen informazioa talde gidari horrek etapa eta ziklo desberdinetara pasako du. Zein da helburua? Bai irakasleen gana iristea, baina batez ere ikasleen gana iristea, eta hor aldaketan nabarmenak egin ditugu azken 2 urteetan, eta izan da ikasleen batzarrak sortzea. Ikasleek beraiek ematen dute eskola agenda 2030-aren barruan, adibidez, kudeaketari dagokion atala eta arazo ekosozialei loturikoa, orain ikusiko dugun moduan. Eskola agenda 2030-ak leheno urtebeteko ziklo bat zeukan, orain 2 urtekoa dauka, horrek aukera ematen du gaiak modu sakonagoan lantzeko, eta gaiak esate detenean da gai konkretu batzuk, normalian gai ekosozialak, arazo ekosozialak, deitu ikas egoera ekosozialak, hemendik aurrera izango dira, baino, kasu honetan, ikastetxeak aukeratzen du zer dan jorratu nahi duena. Beti ere kontuan izan behar dugu, eskola agenda 2030ak ez duela soilik eskolako mailan lan egiten, baita ere lan egiten du tokiko komunitatean, udaletxeekin ere harremana duka, eta komunitate zabalagoan gero ikusiko dugun bezala, konfint eta halakoen bidez. Aurreneko gauza antolakuntza egiten da, bigarren gauza ikastetxe mailako sensibilizazio, motivazio fase badago, ikusteko zein dan landuko dan gaia, adibidez Gipuzkoan aurreko urtean ikastetxek beraiek energiaren gaia lantzea aurre ikusi zuten, dudarik ez dago zergaitik, leheno aipatu ez arrazoia, eta oso garrantzitsua da diagnosi bat egiten dela, ez? Txarok diagnostikoa hitza erabili du, eta kasu honetan egiten dena diagnostikoa. 2 adarretan egiten da diagnostikoa, kudeaketa mailan ikasleen aldetik, eta kurrikulum mailan egiten da irakasleen aldetik, bai? Eta gero diagnostiko horri hurrengo ikasturtean eman beharko zaio erantzun bat, esku hartze plan baten bidez. Esku hartze plan horren diseinua aurten hasi dira diseinatzen, ikasleak ikasle batzardeetan egiten dutena da diseinu hori planteatu, eta hurrengo ikasturtean bakoitzak emango dio alduen enean esku hartze horri bere diseinua. Izan daiteke ikas egoera baten bidez, izan daiteke hainbat ekintzen bidez, eskola bakoitza dakizuen bezala desberdina da eta malgutasun hori badago. Argazkietan ikusi dezakezue, kasu honetan ezkerraldean ikasleak dituzue, ikasleak dira ikasle batzarren bidez hausnarketarako gune bat daukatenak, ze oso garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea, orain arte ikastetxeen erritmo barruan oso zaila izaten dela ikasleen batzarren barruan hausnarketak sustatzea eta saiatu gara hori ematen. Eta bestatik kurrikulumaren gaia ikastetxeek irakasleen bidez egiten dute. Aurten saiatu gerana da, irteera profiletan dauden deskriptore operatiboetan ikusten esate baterako ze ikuspuntu ekosozial dagoen. Zertarako esku hartze planean ikuspuntu ekosozial hori txertatu ahal izateko datorren ikasturtean. Eta esan bezala, batzuetan herri mailan ere, batzuetan ez urtero barkatu, herri mailan ere diagnostikoak egiten dira, diagnostiko horitatik ondorio batzuk atetzen dira, eta udaletxeei transmititzen zaizkie. Hori egiten da, herri mailako ikastetxe guztiek bat eginda. Hori bakarrik ez, beste topaketa batzuk egiten dira, beste Euskal Herriko Unibertsitatearekin, Arantza Zientzia Elkartearekin, eta harremana daukagu, eta urtero hainbat topaketa egiten dira. Badago ere aintzatespen prozesua edo eskola jasangarrien prozesua izeneko bat. Kasu horretan egiten dena da, eskolak aukeratzen du aurkeztu nahi duen, 100 itemeko galdetegi badauka, eta egiten duena da autodiagnostiko bat, ikusteko 100 galdera edo item horien barruan bere burua nun ikusten duen. Jasangarritasunaren aldetik eta ikuspuntu ekosoziala asko landuta. Eskolak berak auditoria pasako du eta auditoria hori
igaruko balu, eskola jasangarri ziurtagiria lortuko luke. Bertako ikasleek, eskola jasangarriko ikasleek, eskola jasangarri guztien ikasleek badukate topatzeko gune bat, iraez gunea litzatekena, eta topaketa batzutan parte hartzen dute. Zertarako, justu jasangarritasunari eta gai ekosozialei buruz hitz egiteko. Horretarako topaketa batzu daude, Confint Euskadi izenekoak eta estatu mailako Confint izenekoak. Bai, uste duzue, badagola hor pixkanako mailakatze bat eta aukera bat behintzat gai horiei buruz hitz egiteko eta hausnartzeko. Eta bukatzeko, esaneten bezala, 10 minututan laburtu barretelako, saiatu gara, eta gaur azpimarratu genuen, eta biologo bezala, eta behia, onartu behar dut zerbait ondo ari gela egiten, ze urtea da mezkit itzaldiak ematen, baina azkeneko 2 urtetan ekonomialari asko dago gure inguruan, biologoen inguruan, zerbait ari da mugitzen. Orduan, esan nahiko nuke ere biodibertsitatearen gaiari ikaragarrizko garrantzi eman beharko geniokela. Eta biodibertsitatearen galera ezinbestekoa dela ikastetxeetan sartzea. Naiz eta asko kostatzen zaigun, saiatzen ari delako inbisualizatzen hori. Egin duguna da proiektu esangarri moduan esango nuke saiatzen ari da ikastetxe desberdin arteko harremanak sustatzen eta proiektuak garatzen. Hor daude esate baterako 50 ikastetxek baino gehiago parte hartu duten proiektu handiak. Aurrenekoa izango litzateke basoak ernatzen proiektua, egin dena metodo zientifikoa erabili, Zalantzari Zientzia Elkartearekin batera eta Foru Aldundiko basozainekin batera egintzana da ikasleek beraiek laginketa zientifiko bat eskurrak biltzeko egin, eta gero bertan udaletxe bakoitzak aukeratzen zuen eremuan bertako basoa berreskuratzeko plan bat edo egiten zen ikasleek ateratako plantuletatik. Eskoletako urmalen sarea daukagu, 35 ikastetxe daude bertan, Euskal Herriko Unibertsitatea dago, honi buruz, irailean, udako ikastaro batean, hitzaldi oso bat eman behar dut, galdera badituzue, aipatu, webgune bat dago. Eta esan nahi dut horretatik ere, atatzen diala proiektu batzuk esanguratsuak, esate baterako, Eskola Agenda 2030-aren barruan, Azkoitiko 5 ikastetxek udaletxeari eskatu zioten, ez zutela kanpo espazioak eratzeko guneri. Eta orduan, udaletxeari eskatu ziotena da, mesedez, emaiguzu zerbait lekuren bat horretarako. Udaletxeak hektarea bat utzi die ikastetxe guztiei, eta ikastetxe guztiek, bai, ingurubelaren laguntzarekin, eta beste hainbat agenteren laguntzarekin, espazio hori egin duena da. Esango genuke, kanpo espazio moduan erabiltzeko moduan jarri, eta eraberean bertako espezieekin eta ekosistema desberdinekin diseinatu du. Eta amaitzeko, aurreko ikasturtean landutako gai bat izango litzateke Loratu Herria proiektua, Arantza Aldezabalekin, Euskal Herriko Unibertsitateekin, material didaktikoa prestatu genuen, zelai eta larreen garrantziaz eta plant blindnessa edo landare itxutasunari erantzun bat emateko, eta aprobetxatuz eta, pixka bat ikusita aukerak ematen zitula, Wikipediako eta Txikipediakoa gu bezain saltxeroak dianez, egin genuena da eskolei aipatu, ea animatuko lirateken Wikipedia edo Txikipediarako fitxak egiten bertako landarei buruz. Eta hori da egin zutena, 100 fitxa baino gehiago sortu zituzten, gizarteratzeko, era berean espezie horiek ikusi ditzakete bertako zelaietan, eta gizarteari ekarpen bat egiteko aukera izan dute. Eta luzatu nahiteke, eternidade bat, baina hemen utziko etengoz. Eskerrik asko. Aizu, mil eskerri nago esfortzeate, 10 minutu azpitik sartuzea. Kilometroak ene. Erlojupekoak iten. Lasai hartu, inorrezan korrekateko zek. Eskertzei zutala. Demora 15. Marifose, nahi baldin batu. Ekarri zuen? Pasatzeko. Jarri hortxe nahi baldin baduzu, eta jazta. Eta artestela. Hemen dikaldatuko da, ez? Bale. Bueno, igual zuti jarriko naiz, pila batzen. Egun denoi eta eskerrik asko gonbidapenagatik nire 10 minututan labur aurkezpena egiten saiatuko naiz, bai? Mari Jose Badiola naiz eta lanbide heziketatik nator, biozientzia eta jasangarritasun arloko zuzendaria naiz eta teknikan egiten dut lan. Teknikan berrikuntza eta ikerkuntza aplikaturako zentru bat da, gu sailburu ordetzan gaude, lanbide heziketako sailburu ordetzan. Eta aurkezpena pentsatzen nuen norbait igual kanpotik etorriko zela, eta txaro, pues tiene la presentación en castellano,
vale, pensando que alguien también pues podía venir de fuera, así que ikusiko duzu aurkezpena erderaz, bai? Bueno, lanbide heziketan eraldaketa hau egiten hasi ginen duela urte batzuk ja, naiz eta gure arloa biozientzia eta jasangarritasun arloa arlo berri bat izan, lantzen ditugu ingurunea, lantzen dugu amalurra, lantzen dugu itsas ingurunea, baino hainbat eta hainbat famili profesionalarekin aspaldidanik eraldaketa hau egiten hortxe genbiltzen, ikusten gure transformazioa edo gure eraldaketa personengan bideratua egon behar zela, Orduan, hortxe saiatzen gara, famili profesionalak ditugu, zuek graduak dituzuen bezala, lanbide heziketan 26 famili profesional gaude, eta elkarren artean, hoxe da gure egindako ibilbidea edo egiten ari garena, Orduan, biozientzia eta jasangarritasunari lotutako arlo bat eraikitzen ari gara eta bat proiektu, berrikuntza aplikatuko proiektuak, espezializazio programak denak elkarranean eginez, eta gero, bai jasangarritasunari eta enpresa txikieri bideratutako beste plan estrategiko bat, segur lanbide heziketan, oso elkarlana estua egiten dugu, egunekoa, eta gure berrikuntza aplikatua beti gizarteratzen da, baina bai enpresari zuzendutakoa izaten da sendotasunea horretan. Orduan, 4 lanbide heziketa sailkatzen ditugu gure arloan, biozientzia eta jasangarritasun arloa, teknologia nola ez, lanbide heziketa adimentsuari bideratutakoa da, jasangarritasuna eta regenerazioa zeharkako lan ildo bat lantzen dugu, famili profesional guztietan, eta oain ikusiko dugunez, gelara sartuko naiz, erakusiko dazkizuet nola ekonomia sozial eta solidario hori ere, gure hainbat erronka eta proiektuetan gelaraino iristeko aukera badagoela ikustarazten dugu. Orduan, 3 berrikuntza aplikatuko lan ildo ditugu, lehendabizikoan agroteknologia, bioekonomia eta elikagai osasuntsua lantzen ditugu, era multidisciplinarrean, oain ikusiko dugun bezala, bigarrena eraikuntza jasangarria, aldaketa klimatikoa eta ingurugiroari lotutakoa, eta 3. lan esparrua osasunari lotutakoa, gure laborategietan eta beste osasunari lotutako hainbat erdi eta goi mailako zikloetan, eta hor ikusi duzuen bezala, 3. lerroan txertatu dugu ere bai ongizate emozionala, pandemiak asko jo digu, oso sakon gainera gela guztietan, eta bai irakaslegoari eta bai ikaslegoari ere, hortxe tresnak edo baliabideak ematen, nola ongi egon eta zen nolako zainketa egin gure artean, ikaslegoen eta irakaslegoen artean. Eta, bi zeharkako lan ildo, ekonomia zirkularra, eta zartzaroari lotutakoa, ze hemen ere denari eragiten dugu, bai nekazaritzari, eraikuntzari, irudi personalari, arlo soziosanitarioa eta denak txertatzen ditugulako. Orduan, erabildaketa digital honetan, ekonomia eta bioekonomiari lotutako sare bat lortu dugu, eta hor elkarlanean gabiltza. Perfil profesional desberdinak eraikiz, ze nekazaritza industria elikagaiekin lan egin behar du, baina industria elikagaiak osteleritzakin ere bai, eta osteleritzako ikasleak ere kimikako zerbait edo informatikako zerbait jakin behar dute, eta hortxe eskuinaldean ikusiko dituzue nola hainbat teknologia, nola ez, robotika, blockchain, errealitatea areagotua edo dronen erabilera ere bion aniztasunaren inguruan asko egiten dugulako horren ekarpena hartuz. Eta ekonomia zirkularra eta inguruneari lotutako hainbat eta hainbat ekintzaietasunako proiektuak egiten, eta nola ez, ikusiko duzuen bezala, elkartasuna eta kontsumo arduratsu ere bertan txertatuz. Hau jarriko dizuet adibide bat ikusteko nola gure lan lerro esparru desberdinetan proiektu multidisciplinarrak egiten ditugun ikastetxe desberdinen artean, famili profesional desberdinen artean eta 3 erkidegoen artean. Eta hortxe gure laborategiak, hor preziziozko nekazaritza lantzen dugu, hidroponia, akuaponia, argiteria landuz, bioaniztasuna asko landuz ere bai, nola ekoiztu, baino ekoiztu modu jasangarrigo batean ere bai, ez? Hortxe gure landareak, nekazaritza modu desberdinetara landuz, produktu berriak ere bai
sortuz gure hosteleritza eskoletara. Eta baina, sartuko naiz ekonomia zirkularra nola lantzen dugun gelatan proiektu bat ikustea. Bertan, hortxe ikusten duzue, ez bakarrik birziklapenean, baizik eta diseinuarekin hasten gara, eta hemen jarri dizuet hitz bat, ez? Berriro ere pentsatu, eta modu desberdin batean pentsatu. Hemen, adibide praktiko bat bezala, gure nekazaritza ikastetxeak jarri ginen zen martxan industrialikagaiak ematen dituzten edo ikasten duten irakasleekin batera eta ikasleekin batera, hosteleritzako eskolak ere bertan parte hartu zuten, eta gero, denak hosteleritza ikasten duten ikasle guztiak eramaten ditugu lehendabizi landa eremuetara. Eta bertan ikusten dute saizoiko produktuak zeintzuk diran, nola ekoizten diran, teknologi berriak, dronen erabilera ere zergatik erabiltzen den, eta produktu horiek gero bai industrialikagaietarako ikastetxetara zuzentzen dira, edo bai hosteleritza eskoletara, ez? Hemen hosteleritza eskoletan ikuste ginen, zoritxarrez zenbat eta zenbat produktu eta zenbat gai botatzen ditugun zakarrera. Eta zer egiten dugu? Erronkak aurkezten dazkigu ikasleeri, eta hosteleritza eskolakoak, edo nekazaritzakoak, edo industrialikagaiekoak, edo mekanikariak ere bai, erronka horien bidez jakin behar dute ze produktu berri sortu dezazkegun, edo ze nolako diseinu berri egin behar dituzten, jasangarritasunaren benetazko apostua egiteko, ez? Eta hor, produktu asko gure laborategietan berrerabili ditugu, produktu berriak sortu ditugu, eta erronka izan diteke demagun zartzaroari begiratzeko adineko persona bateri elikagai berri bat sortu behar diogu, kontrako eztarrira arraina jan behar du eta kalterik ez egiteko, ez? Edo lekariakin nozila berriak sortu ditugu, edo gaztandegietan sortzen diren gazure horiekin gazta berriak elikagai osasuntsuakin eginda sortu ditugu, hau da, ekonomia zirkularra egiten dugu geletan proiektuak eginez metodologia aktiboak erabiliz, ez? Ez bakarrik guk jasotako klase magistral horiekin zer den ekonomia zirkularra eta nola landu behar den ez. Hoie dira gure laborategiak, agroteknologia lantzen dugun laborategiak, gure ekipoak baliatzen digute zen nolako komposizio nutrizionala, proteina kopurua, gatz kopurua, fibra kopurua, zuntza kopurua edo azukrea, orduan bertan egiten ditugu hainbat eta hainbat ikerkuntza aplikatuko proiektuak ere bai, baina beti sarean eginez, ez? Hosteleritza eskolakin, industrialikagaiak, nekazaritza eta abar. Gure ekipoak baliatzen digute ere bai gure irakaslegoaren formakuntza ematea, ez? Asko jasotzen ditugu, hainbat ikastetxe desberdinetako irakasleak gure gana etortzen dira formakuntza hori jasotzea, eta ingurugoro giroari lotutako ere bai, ekipoak hortxe ditugu, ez? Formakuntza ematen dugu, baina beti metodologia aktiboetan garatutako formakuntza izaten da, eta bertan, proiektu honetan ere, ekonomia soziala eta solidarioa txertatzen dugu, ez? Eta gure ikasleak eta gu geuk ere bai, gure burbuila honetatik pixko bat ateratzeko, zakarrera botatzen ditugu hainbat janari, ez? Eta beste aldetik, gure bizilaguna igual elikagai bankuetara joaten da, zoritxarrez zerbait jateko ez daukalako, ez? Orduan hor, hainbat proiektu egin ditugu, jarri ditugu martxan, urtero gabon gauean eta eguberri egunean hosteleritza eskola guziak elkartzen dira, elikagai bankuetara, Caritasera, eramaten dituzte egunero, astero, 1000 eta gehiago menu ematen dituzte ere bai, ikasturteak ez, jarraitzen duen bitartean, eta hortxe ikusten dituzue gure ikasleak ez, modu bolondrez batean gainera, ze hau beti atxaldetan, eskaintzen da. Aurtengo kanpaina minbizia pasatzen ari diren aurrentzako bideratua izan du da, eta hor, ospitaletara joan gara, arlo soziosanitarioko ikasleekin, hosteleritzako ikasleek egindako tarta, goxoak, eta, boiak ere eskaintzea, ez? Azkenen da, pixko bat bizitzea, eta besteek edo gu geuk momentu bat horrelakoa bizitzeko aukera izanen dugula eskainiz. Eta, hoxe da gure lana, azkenean mundu mailako helburu horietan ere aspaldi hasi ginen, ez bakarrik 4. helburuan edo 8. helburuan,
baizik eta denak egiten dugun ekarpena hori gure gida edo agenda 2030 propioa daukagu, eta hoxe da gure asmoa, azkenean etorkizun berri batera edo berri bateruntz, gure ikasleak eta hezkuntza berri bat sortuz, elkarlanean eta auzolanean mundu berri bat sortzeko asmoarekin eta lan egiten du. Bueno, ez dakit 10 minututan sartu nahi zen edo... Oso ondo zain. Bai. Bai, horrez. Zigor jartzen hori, hoxe begi. Kaixo, egunon, lehenik eta behin eskerrak ematea hemen egoteko aukera hau eskaintzatik guri ere, bai. Eta, bueno, printzipioz nik gaiaren aurkezpena egiterakoan, ibilbidetxu bat, eta gero guk zertan, ez? Egia da, gaiak era transversal baten proiektu egitasmo askotan gertatzen direla, horietako asko ingurulairekin elkarlanean jarduten ditugu, beraz, ez bikoizteko eta informazio berdina ez errepikatzeko, nik guk ikasmaterialetan gaien inguruan egiten dugun lanketara edo gehiago bideratu naiz, jakin deinaki hemen egongo zela. Eta, bikoizketak ja, lehenengo pantaiat honetan ere ikus gaitezke, bai? Nondik gatoz eta non gaude momentu honetan ikusteko, bai? Iñakiko ondo aipatu du, eskola agenda 2021ekin abiatu ginen guzti honi forma ematen, askotarikoak direlako egiten ditugunak, baina horiek kurrikulunean txertatu ezean, askotan lanketa nolabait aislatu bezala egiteko aukera edo arriskua zegoelako, ez? Orduan horra ginen guzti hau kurrikulumean txertatzen, eta orain guzti horri beste forma bat eman diogu, agenda 2030ekin edo garapen iraunkorreko helburuen baitan, bai? Guzti honek guri gogoeta bat egitera behartu gaitu, bai? Eta asko poztu nahi Josebak berak ere esan du ez da inbeste, bai? Gure ondorengoei ze nolako mundua utziko diegun, baizik eta zer nolako pertsonak utziko dizkiogun etorkizuneko mundu horri. Eta gogoeta horretatik guk pertsona ereduaren definizio batera edo hori egitera ausartu gara, bai? Bere humiltasun guztiarekin eta hobetzeko guztiekin, bai? Euskal Herriko hiritar ideal horren baitako gogoeta prozesu bat egin dugu eta hori definitzera ausartu gara. Guzti horrekin zer, hemen ikusten dezuena, bereizgarri eta ezaugarri multzo bat da, bai? Baina horiek nolabait definitu eta inpaktuetaraino jeisteko saiakera egin dugu, bai? Orduan esaten duguna da guk gelara sartzen garenean, ez hitzaile irakasle garen alde horretatik, zer nolako eragina izan nahi dugu gure esku hartzaren bitartez, gure komunitatea osatzen duten, ikasle eta familien artean, ezta? Eta hoxe, izan da guk momentu honetan osatu dugun mapa hori. Gero, mapa honen lanketa hori, hau da, guk honekin formazio eskaintza zabala, eskaintzaz gain, guk honekin irakasleari esaten dioguna da, bai, guk kompetentzietan oinarritutako irakaskuntza prozesu horiek aurrera eramango ditugu, horretarako ikasmaterialak ekoizten ditugu, hori gero ikusiko dugu azkar batean, bolanda baten pasatuko naizelako, baina bere enkargua ez dela horretara mugatzen, bai? Irakasle batek gelara sartzen denean daukan enkargua, hortik harago dijoa. Eta zuke bilatu behar dezuna da, nolabait zehaztu edo definitu diren inpaktu horiek benetan lortzea edo lortzeko saiakera hori egitea, bai? Guzti hau, gure ikasmaterialetan ikaselkar argitaletxearen bitartez, hau da, elkar argitaletxea eta ikastolen elkartearen artean sortuta daukagun ikaselkar argitaletxe, hezkuntza argitaletxearen bitartez, aurrezkuntzatik hasi eta DBH laugarren mailara arte eta batxilergoko hainbat kontutan ere jarduten dugu eta material eskaintza zabala egiten dugu, horren guztiaren errepaso bat egitea ezinezkoa izango litzateke, beraz aukeraketa bat egin behar izan duet, bigarren hezkuntzan kokatu naiz eta bigarren hezkuntzan gainera bi arloi bereziki referentzia eginez, bai? Naturzientziak eta gizarte zientziak izango lirateken arloi, bai? Esan bezala, gaia transversala da,
arlo disiplina guztietatik eragiten dugu, baina nolabait agian lanketa kontziente edo sakonena hemen kokatuko genuke, bai? Ez detelako bereziki oso ondo ikusten hemendik eta pantailara, bai? Gizarte zientzietako bi unitatekin abituko naiz, bai? Gure ikasmaterial horiek, zan bezala, kompetentzietan oinarritutako ikasi-irakaskuntza prozesuak aurrera eramateko diseinatuta daude, guztietan arazo egoera bat proposatzen zaie ikaslei eta beraiek ikas egoeraren amaieran arazo egoera horri erantzuteko ekoizpen bat egin behar izan dute, eta ekoizpen hori gainera ekintza komunikatibo bati lotuta dago. Hau da, horren komunikazioa gauzatzean oinarritzen da. Lehenengo hemen eskubialdean ikusten dezuen horretan, giza jarduerak naturan eragindako ondorioak aztertzen dituzte ikasleak, bai? Nolabait, biomen bilakaeran gaineko ikerketa bat egitea proposatzen zaie, eta hor, txosten bat osatu behar dute gizakiak izan duen eraginaren azalpen bat egiteko. Normalean, eragin negatiboa izan degula, azpimarratzen. Mikroa kokatuko dugu berez, bigarren proiektuan, eskerraldean ikusten dezuen horretan, proposatzen zaie ikaslei, etorkizunera begira jartzeko, bai? Etorkizuneko enpresa jasangarri bat diseinatzeko, eraikitzeko, txosten prozesu bat egitea, bai? Horretarako multinazionalen helburu sozialak, ingurumenei lotutakoak aztertzen dituzte, horien balioak nolabait arakatzen dituzte, ikertu egiten dute guzti horren inguruan, eta nolabait begirada kritiko horretatik ondorioak ateratzea eramaten ditugu, eta gero bai diseinuan abiatzen dira, bai tokiko ekonomian kokatutako bestelako enpresak eta besteak arakatuz, eta beraien propioa izango litzateken hori landuz. Beti ere, begirada iraunkortasunean, aztarna ekologikoan, berotegi efektuan, eta gai horietan jarriz. Naturzientzietan, lau dira honera ekarri ditudanak, bai, gainetik aipatuko dizkizuet, zegero bai nahiko nuke bat pixkat sakonagoa aztertu, bai. Lehengoan bioaniztasuna lantzen dugu, orgain gainean ikusten dezuen horretan, bai, eta bizioituretan arakatzera eta norbere bizioitura horiek zalantzan jartzera gonbidatzen ditegu, bai. Bigarren eskaloian ikusten dezuen horretan, klima aldaketa da aitzaki lantzen duguna, baina hortan materiaren propietateak, atmosfera, uraren kalitatea, nolabait dauden ikerketa desberdinak aintzat hartuta eta beti ere tokiko begirada horretatik lantzera. Eta aztarna ekologiko hori edo norberak usten duen aztarna ekologiko hori murrizteko konpromiso eta erronkak hartzera proposatzen dieguna, bai? Hirugarren horretan krisi energetikoa da oinarri hartzen dena, energia berriztagarrien gaia ere aipatu da, guzti horretan ikertzera gonbidatzen ditugu, bai? Eta gainera guzti hori, ikastolan bertan edo inguruko erakundeetan nola gauzatzen dan ere, identifikatzera gonbidatzen diteu, bai? Gero egia da, sakonean eta amaieran egiten duguna, eta lehen txarok ondo esan duenez da, energia berriztagarri horiek dituzten mugen inguruan ere gogoeta egitera, bai? Eta azkenik, laugarren unitate horretan, ekonomia zirkularra da gai zentrala, bai? Ekosistemak aztertzea, ekosistema horiek babesteko zein estrategia landu garatu ditzakegun, eta bereziki tokian tokiko ekonomia eta garapen iraunkorrerako helburuak dira unitate honetan langai espezifikoak. Eta aipatu dizuedanez, bat zehatzago landu nahiko nukela, niri bereziki gustatzen zaidan unitate bat dalako, bi arrazoi ditu. Batetik,
disiplinarteko begira bat daukalako, hau da, ikasketan zehar eraikitzen joan diren arloetan eraikitzen joan diren ezagutza horiek nolabait mobilizatu eta disiplinarteko egoera honetara transferitu behar dituztelako hori batetik, eta bestea da ikasleen benetako gaitasun kritiko analitiko hori lantzen edo saiatzen garelako, bai? Hemen proposatzen dieguna da gai baten inguruan, gero gai horren aukeraketarako DBH irun egiten dugu, 14-15 urteko ikasleekin, guk gai zerrenda bat proposatzen diegu, baina beraiek nahi duten gai hori ere ekarri dezakete. Eta helburua da gaiari lotutako iritzi kritiko bat sortzea, bai? Sortzea eta hori zabaltzea, nolabait, ez? Askotan, oso norberarengan geratu hoi garelako, bakoitzaren izaeraren baitan, bai? Beraz, kasu honetan hor dituzue, ez dakit ikusten dut, ez di ikusten. Gai zerrenda bat proposatzen zaie, bai? Elikagai iraunkorrak, ekologikoak, plastikoa edo papera, kimika produktuetan, produktu naturalak, bai? Beraien gertukoagoak izan daitezken ere, gai estetikoagoak ere horra gertzen dira, bai? Baina esan bezala, beraiek ekartzen dute, beraiek nahi duten gai hori. Gero bai, hori metodo zientifikoa baliatuz eskatzen zaiena da guzti horren gaineko ikerketa zientifiko bat garatu dezaten, ondoren iritzia eraiki, baina iritzi fundamentatu bat eraiki dezaten, bai? Eta azken finean, nola aipatu dizuedan guzti horrek, azkeneko izpen horrek ekintza komunikatibo batekin lotura izaten duena, proposatzen zaiena da, edo bideograbaketa bat, edo podcast bat, edo zerbait grabazio bat egitea, gero horren inguruko zabalkundea egiteko, bai? Eta zabalkunde horretarako baliatzen dugu kontaixu aldizkari digitala, bai, nolabait ikasleekin lotura duten edo beraiek interesekoak diren gai ezberdinak landu eta jorratzen dira askotarikoak, zientifikoak, literaturari lotutakoak, kulturalak izaten dira, bai, musika, elkarrizketak, batzuetan beraiek dira protagonista, beste batzuetan beraiek dira elkarrizketatzaile, bai, nolabait beraien honelako gune komun bat eskaintzen saiatzen gara horren bitartez, bai. Eta nik ere denborak bete horretan hemen txutziko nu. Eskerrik asko zego. Lehenik eta behin eskerrik asko gonbiteagatik. Eta, ni etorri naiz esperientzia oso konkretu bat aurkeztera. Eta hori da, UPV-en Euskal Herriko Unibertsitatean ingurumen zientzietako graduan eta geografia eta lurralde antolamendu graduan ematen den irakasgai konkretu baten inguruan arituko naiz, beraz, uste dut gauza oso zehatza dela, ez? Eta esperientzia konkretu bat kontatuko dizuet, eta esperientzia hori azkenean nirea da, ez? Nik ematen dut irakasgai hori duela 10 urte, ingurumen hezkuntza eta gizarte ohiturak deitzen den irakasgai bat da, eta kurrikulunean sartu zen, ingurumen zientzietako graduan sartu zen duela 10 urte, eta ordutik nago esperientzia honetan, ezta? Eta, 10 urte hauetan gauza asko gertatu dira, aldaketa pila bat eman dira ere graduan bertan, ikaslearen profilean, eta baita ere irakasgaiaren enfokean beran, ez? Eta jorratu dudana izan da gehiago, metodologia aktibo dinamikoetan zentratzea eta esperientzia hori oinarri horietan sostengatzea. Eta baita ere herri hezkuntzaren ikuspegia txertatzea alden neurrian irakasgai honetan, ezta? Ni UPV-ko irakaslea naiz eta soziologian doktorea naiz, baina herri hezkuntza esperientzietan aritu naiz ere Jose Miguel Zumalabe Fundazioarekin batera, eta hortik ikaspen asko jaso ditut, eta horiek ere bolkatzen saiatu naiz maila handi batean. Orduan, metodologia dinamiko eta aktiboen inguruan aritzen naizenean, bereziki herri hezkuntzaren ikuspegitik aritzen naiz, ez? Hauze, aurkezpen orokorra. Nondik abiatzen naizen
hauze burutzeko edo, zein da ditugun baldintzak, ez? Zein da daukagun errealitatea, eta gure ikasle taldeak zeintzuk diren. Zertzala batzuk ematearren, taldeak oso variableak dira, batzutan 19 ikasle ditugu matrikulatuta, bestetan 40 piku, hor da bikoitza, eta orduan urtez urte ikusi behar dugu zein dan egoera gero esperientzia hau garatu elizateko, ezta? Normalean ebaluazio jarraitua egiten da, eta hori lehenesten da, eta asistentzia orduan oso altua da, bai? Eta talde berean daude ingurumen zientzietako ikasleak eta geografia eta lurralde antolamendu graduko ikasleak, ez? Eta euren profila hasieratik oso diferentea da. Ingurumen zientziako ikasleak etortzen dira arlo zientifiko-tekniko batetik, eta hori da euren irteera, eta geografia eta lurralde antolamendukoak aldiz gizarte eta lege zientzietatik datoz. Orduan, profilara bat diferentea da, eta hor klasean nazten gara 3. Ingurumen zientziakoak, geografiakoak, eta ni neu askotan dinamizatzaile papera izaten dudana, ezta? 21-22 urte hor kokatzeko, 4. mailako irakasgai bat da, eta emakumeak ingurumen zientzietan 50% izaten da, eta geografia eta lurralde antolamenduan 29 gitxi gora bera, ez? Hau ere aldagai hori kontuan hartzeko, ezta? Urte guzti hauetan identifikatu ditugu zailtasun, oztopo eta erronka pila bat. Eta horien artean badaukagu bat, ez? Dala, gradu hauek oso orientatuta daude kontserbazionismora, bai? Kontserbazioa, ingurumen kudeaketa, eta lurralde antolakuntza, bai? Eta profil beraz oso teknikoak dira eta honetara orientazio oso zehatza dute. Ingurumen zientzietan adibidez, ia 80% natur zientzietatik eta ingurumen kudeaketan zentratzen da, ezta? Eta gizarte zientzien papera hor oso mugatua da. Eta horrez gain, moduloen artean ere ez dago harreman askorik eta irakasgaien artean ez dago harreman askorik, eta ingurumen zientziak hau kokatzen da gehiago transversal bezala, zeharka lantzeko bezala, baina modulen artean konexio horik gabe, ez? Horrez gain, beste zailtasun edo oztopo batzuk, badagoela ikasleen artean abandono edo utxikeria pertzepzio bat, oso handia izaten dena. Interes eta motivazio ezberdinak topatzen ditugula ere ikasgela barruan, batzuentzako derrigorrezko irakasgai bat da, bestentzako hautazkoa da, eta gero bakoitzak dakarrena. Eta eurak normalean oso kritikoak dira de entrada, nahiko autokritikoak dira, eta inkluso gu baino gehiago maila askotan, ez? Eta eurak asko jartzen dute hau, ez? Oso rol pasiboak bere ganatu dituztela, eta hau oso zentroan kokatzen dute, ez, orokorrean. Claro, honen aurrean, erronka pila bat agertzen zaizkigu, zer egin, nola egin, eta hau, baina nik bereziki bi aipatu nahiko nituzke, ez? Batetik, nola pasatzen garen ingurumenari buruzko hezkuntza bat garatzetik, ez? Ingurumenerako hezkuntza bat egitera. Oso gauza diferentea da. Nik ulertzen dudana da, graduan zehar bereziki ingurumenari buruzko hezkuntza bat jasotzen ari direla urtez, bai? Eta orduan guk salto eman behar dugu hezkuntzako sozialea txertatzeko eta horretan trebatzen hasteko. Eta hemen daukagu erronka handi bat. Eta niretzako beste erronka bat da, begirada soziala zorrostea, ez? Azkenean, profila bada ingurumen ezagutza zabala duten jendea, bai? Gazteak, eta baita ere ingurumen kontzientzia bat badutena. Beraz, ez da bakarrik alfabetizazio ekologikoan aurrera egitea, baizik eta ekosozial horretan indarra jartzea, ezta? Eta ingurumenerako edo bizitzarako hezkuntza bat ematea, ez? Eta hori da, kasu honetan nik planteatzen dudan erronka handienetako bat. Beste datu bat, hortik neukala eta horregatik ekarri dut, eta ez dut datuekin aspertu nahi, baina kontua da, ni joaten naiz klasera, 4. maila da, ja bukatzen ari dira, gradua bukatzen ari dira, eta zein dan irakasgai honekiko duten interesa. Hasierako interesa hori test bat pasatzen zaie, eta orduan test horietatik informazio hori eskuratzen dut, ezta? Eta, oso interesgarriak agertzen dira galdetegi honetan. Horien artean, zein zan euren interesa ingurumen hezkuntzarekiko. Eta topatzen dudana da, interesa ertaina basua edo oso basua dela. Bai? 78%-rentzat, hau da, abia puntua.
Eta hau da niretzako bai, apia puntua. Bale, sartuko naiz klasera, hau jakin da. Ez aiela, asko interesatzen, ez? Ez gai sozialak, ez hizkuntza gaiak, ez beste gauza asko, ez? Gainera pentsatzen dute oso irakasgai teorikoa izango dela, ez? Orduan, bueno, ja praktikara pasatzen garenean, baina hor gauza ja aldatzen hasten dira. Bukaeran daukaguna da, bueno, ez da ondo ikusi, kolatu naiz, esperientzia honen ostean, irakasgai honekiko interesa altua edo oso altua dela 46%-arentzat, ez? Orduan, hau da, esperientzia honek ekartzen duena. Eta askorentzako valorazio bat egiten dugunean, hau da ekartzen dutena, ez? Esperientzia bat, impresio bat, gogoeta bat, hausnarketa bat atera dut hemendik, ez? Eta hori da azkenean balioan jartzen dutena. Beraz, hauze da urtero daukadan erronka, ez? Klasea eta gradu honetan sartzen garen. Bueno, irakasgaiaren helburuak gitxe gora bera partekatzeko, ingurumen hezkuntzari sarrera orokor bat egitea da, bai, bilakaera, ingurumen hezkuntzaren oinarriak azaltzea, konpartitzea, eztabaidatzea, eta baita ere, hezkuntza ekosozialetik datorkigun ideia bat, eta da jarrera harkorra eta kritikoak garatzea, eta konpromisio etiko eta sozial bat garatzea, ezta? Eta hau helburu bezala planteatzea graduko irakasgai batean ere, ez? Eta hau da erronka handi bat, ez? Baina uste dut hau hezkuntza ekosozialaren ikuspegitik txertatu behar dugula, ez? Helburu bezala. Eta zer egin hau aurrera eramateko. Eta baita ere ikaskuntza prozesu autonomoak eta lankidetzaskoak bultzatzea, ez? Eta hau nola egiten da. Bueno, irakasgaia planteatzerako orduan pentsatzen dira 3 momentu pedagogiko garrantzitsuak, ez? Eta bata litzateke irekiararena, irekia litzateke konkretutik abiatzea, bai? Konkretu zehatz horretatik abiatzea, eta hemendik jasotzen ditugu gure ezagutzak, ez? Aldez aurretik ditugun ezagutzak, jakintzak, gure mundu ikuskerak, gure eguneroko praktikak, gure bizipenak, gure esperientziak, gure ideiak, gure, bai? Gutatik abiatzea. Orduan gure esperientzia pedagogikoa gutatik abiatzen da, gu eta gure ingurutik abiatzen da. Hortik pasatzen gara garapenera, abstrakzioa, teorizazioa, orokortasunak bilatzera eta bar, eta 3. momentu pedagogikoa litzateke itxiera edo konkretura bueltatzea, ez? Konkretua aplikatzera. Eta aplikazioa egiten da kasu honetan ingurumen hezkuntza programa bat diseinatzen dute, fase guztia jarraituz, eta aurten izan da, aurrenen urtea utzi diedala eurei gaia aukeratzen. Aurreko urteetan nik eraman ditut gaiak eta aurten esan du jazta. Egingo dugu dinamika parte-hartzaile bat, eurak gaiak aukeratzeko eta gehiago motibatzeko prozesu honetan, ezta? Hori egiten dute, itxierako dinamika honetan, eta baita ere unitate didaktiko bat sortu eta dinamizatu. Ez? Trebatzen hasteko ingurumen hezkuntzaren alorrean, ezta? Bueno, orain azkarrago joango naiz. Horretarako zer egiten dugu? Dinamika pila bat egiten ditugu klasean, pila bat. Eta dinamika horiekin, edo estrategia horiekin saiatzen garena da, estrategia diferenteak eta baliabide didaktikoak ezagutzea, eta horiek ebaluatzea, baina praktikaren bidez, ez? Osea, murgiltze edo urperatze praktiko baten bitartez. Eta nik esaten diet, ez? Ez dizuet esplikatuko marrazketak ze potentzial didaktiko daukan, ez? Edo hezkuntza ikuspegitik zer da marrazketa, ez dizuet hau esplikatuko, baizik eta marraztuko dugu, eta hortik ikusiko dugu zer eskaintzen digun tresna honek, ezta? Eta orduan ordanak dardarkazten dira, hau lehen egunean esplikatzen dut, eta ja dardarkazten dira, baina gero, beste modu batean hasten gara ikusten, ez? Hemen dago gauza oso importante bat niretzat, ez? Ikaspen horiek esanguratsuak bihurtzea, eta ikaspenak gorpuzten joatea, eta baita ere emozioi tokia ematea, ez? Eta hau unibertsitatean oso gutxi egiten dugu, oso gutxi egiten dugu, beraz, oso aparteko gauza da, ez? Eta saiatzen gara gainera jarduera asko ikasgelatik kanpo garatzen egiten. Eta horretarako badaukagu kampusea bera kanpoko aldea, eta baita ere Arabako kampuseko ortu ekologikoa, eta horrek ematen digu beste espazio bat, ez? Beste hausnarketa batzuk egiteko, eta orduan, aldeen neurrian, kanpora ateratzen gara, eta dinamika kanpoan egiten ditugu.
esan bezala, ez diet esaten marrazketaren bitartez hau eta beste, iruditegi sozialak ikusi ditzakegu kolapsoaren ideala handu eta horrek zer, ez, guazen marraztera eta guazen zer ateratzen den hortik. Hau da, nik uste dut egiten ditugun jardueraren artetik arrakasta gehien daukana, ez? Bai ikusten dutelako hezkuntzako soziala izan daitekela zer ludikoa, ez? Baina ludikoa ikaspen oso konkretuekin lotutakoa. Eta oso emozioekin eta oso gorputzetik egiten duten zerbait delako, ez da? Orduan, balorazioan, bukaerako balorazioan beti ateratzen dira inpresio hauek, ez da? Bai, oso eroso sentitu naiz, hausnarketarako bidea handiak ireki ditu, ideia batzuk apurtu ditut, edo gauza berriak sortu ditugu, eta bare, ez? Beste esperientzia bat, ekonomia sozial eta eraldatzailetik datorkeguna litzatekeena alternatiban azoka bat eraikitzea adibidez, ez? Eta alternatiban azoka bat egitea, eta horretarako ikaslei eskatzen zaie ingurumena eta zaintzari begirako zerbait ekartzea klasera, gauza asko ekartzea klasera, eta horiek bagoaz antolatzen, gaien arabera, arlo diferenteen arabera, eta horren gainean bagoaz hausnartzen eta bar, ez? Hemen badago gauza bat oso garrantzitsua eta da ikusgarri bihurtzea alternatiba bera, nola ez? Eta zean hitzak diren eta zean gauza diren, eta hezkuntza ikuspegi batetik ere eurek bai ardura hartzea, ez? Josebak aipatu duena, bete beharra, ardura edo konpromiso bat erakustea. Zu klasera ez baduzu hauek hartzen, klasea gaizki aterako da. Orduan, ja ez da nire ardura klasea ondo edo gaizki ateratzea, baizik eta danon ardura da, ez? Eta ikasketa prozesu hau, danon artean egiten dugu. Beraz, oso ondo aterako da, baldin eta danok inplikatzen bagara. Ez bagara inplikatzen, txurro bat aterako da, eta klasetik ez gara ondo urtengo, ez? Bueno, eta beste baliabide pila bat erabiltzen ditugu, ez? Bitakora kuadernoa erabiltzen dugu, eskuz jasotzen diren apunte horiek, beste mende batekoa izan daitekena, baina hemen digitalizazioaren idearekin ere apurtu nahi da, ez? Eta beste hezkuntza prozesu batzuk eman minutu bat, ondo. Beste hezkuntza prozesu batzuk baimentzeko, roleplayingak, joko ekofeminista, eta nola sartzen den ekofeminismoaren ikuspegia jokoaren bitartez, hau Jaio Herrerotik, Jaio Herrerok egin zuen gurekin saio batean, klasera ere eraman hauze, eta gia zan ekofeminismoaren ikuspegia zabaltzeko oso tresna interesgarria da, orduan ikasten dugu jokoa zer den, baina baita ere ekofeminismoa zer den, eta nola eraman hau beste klasetara, beste espazio sozialetara, ezta? Eta horien artean, ebaluazio parte-hartzaileak, taldekatzeak edozein moduta, oso goza kreatiboak ateratzen dira hemendik, eta, horraino. Neukan beste zerbait, baina hemen utziko dugu. Ondo irutzen zaizue 10-15 minutu hartu ditzakegu, oain arte zaizue parte hartzeko aukera egiman. Orduan, nik aldera bakat, baina nahi hau dutzuei iriki, egin nahi baldin badu anteran bat, komentarian bat, entzun dien esperientzia inguruan, zerbait epatu nahi baldin badu. Nire galdetu gorri adibidez, liburuzka horiek dira osoan zehar oinarriz liburu bakarra dan, edo beste bat dagoen eta hori gehigarria den, edo zelan erabiltzen dut. 3 hilabeteko iraupena dakaten ikasegoerak dira. Berazuk 3 hilabete batean ikasarlo horretan erabiltzen duzu. Beste bada, disiplina arteko egoerak, bai? Disiplina arteko egoerak 3 hilabetearen amaieran normalean lantzen ditugu, zergatik 3 hilabetean zehar disiplina ezberdinetan eraikitzen joan zaren ezagutza horiek behar dituzulako gero horrela transferitu, bai? Beraz, arloaren liburuzka urdinak eta berdeak ikusi ditugunak, horiek 3 hilabeteko iraupena dakate, eta amaieran, sakonago azaldu dizuedan ikasegoera hori, egokiena litzateke 3 bat asteko iraupena izatea, bai? Astean ordu dedikazio esanguratsu batekin, bai?
askok eta askok bi astetan egiten dute, bai? Aukeraketak eginda eta beste, denbora beti ere bakizu hezkuntzan zer nola pixatzen duen, baina bai, hau da, unitateak berak arlokoak 3 hilabetekoak dira, baina zati bat kentzen diogu gero disiplinartekoari eskaintzen. Beste inor, zer galdetu edo komentari bat dira. Ni ditu nahi txundituta bianeren aurkezpenarekin, batez ere metodologia zeatik, orduan, galdera konkretu pare bat dituen, pixkate esan dezun guztia gainetik begiratzeko edo, ezta? Ikasleek ematen dizuten erantzun horietan eta nolabait azpimarratzen duten lehenengo aldia dela horrelako dinamika batean parte hartzen dutela eta beste oso zehatza. 10 urte esan dezu daramazkizula, orduan zure satisfakzio kurbak interesa pizten ditene 10 urteetan zehar. Bietan imaginatzen dut, da pixkate hipotesiak korroboratzeko nola. Bale. Bigarrenetik hasiko naiz. Kara, 10 urte dira honetan, eta bada beste oinarri bat ez dudana aipatu, ez? Eta gu unibertsitatean irakasleak egiten gara. Nik askotan esaten dut, ez gara irakasleak. Ni soziologa naiz, kasu honetan, ez? Eta egin ditut ikastaro batzuk unibertsitatean hezkuntzan aritzeko, ez? Unibertsitateak eskaintzen dizkigun ikastaro batzuk. Baina nire formakuntza beste nobaitetik dator, ez? Orduan, niretzako hauze planteatzea, nik bebai ulertzen dut badala zer apurtzailea eta ere gehiago unibertsitatearen eremuan, ez? Edo eremu honetan. Eta zein da nire satisfakzioa, nik ulertzen dut nire eroso egon behar naizela, eta motibatu behar naizela, erronka berriak planteatu behar dizkidala nire buruari eta irakasgaiari, eta beste gogo bat egin joan behar naiz, orduan, uste dut emaitza oso politak lortu ditugula, eta egin ditugun aldaketa guztiak onerako izan direla, orduan horrek ere betetzen zaitu. Baina egia dau ere esfortzu handiarekin egiten dela, badago kosto handi bat, hauze guztia urterik urtera aurrera eramatea eta horrekin motibatzen jarraitzen. Baina, bainotzute, 10 urtetako ibilbide izan da, eta 10 urte hauetan ikusi izan da metodologia aktibo, dinamiko eta sortzaile hauek duten potentzialtasuna, eta orduan gero eta gehiago bide horretatik jo dut, ikusita, emaitzak hobeak zirela. Egia da, ikasleen artetik batzuetan harrera hasierakoa sorpresa izaten da, eta gero lortzen dugu gehiengo bat gustora egotea, eroso egotea, eta beste hezkuntza esperientzia batzuk ikustea eta gorpuztea bebai, ez? Eta komentario asko jasotzen ditut, ez dut kontatu, baina kurtso bukaeran egiten ditugu dinamika partartzaile asko ebaluazio partartzaileak egiteko, ez? Eta ebaluazio partartzailearen parte bada eurak espresatzea nahieran zer eramaten duten irakasgai honetatik, ez? Eta, hor urtero ikusten ditut horiek eta egiten dut horren ebaluazioa, eta askok esaten dutena da ez zutela pentsatzen unibertsitatean horrelako esperientzia bat gertazitekeenik, ez? Eta orduan hasten dira hezkuntza, ingurumen hezkuntza beste modu batean ikusten, ulertzen. Eta hortik ateratzen dira gauza gehiago, ez? Eta satisfakzioa hortik dator. Baina askotan da horrela, ez? Oso gauza arautua dena, ez? Unibertsitateko hezkuntza oso gauza arautua eta herri hezkuntzatik datorren beste enfoke hori, ez? Asko sortzaileagoa dena, irekiagoa dena, apurtzaileagoa dena, eta kontra egiten dute, eta orduan batzuk hori azpimarratzen dute. Besterik, inok? Otola, eko? Azken honekin loturik ez, nire alertuta geratu naiz, nire frustrazioa alertu nahi nizkinez, ni matematika irakasle naiz.
nik ere ikitzen duen, nik formakuntza segurumilaria naiz, gero ingurumen zientzietan aritu naiz, da hori irakasle naiz. Ira tituluz ez formakuntza zordun. Ahal moduan egiten duzu, euniak ematen ditulako metodologia aktiboen hori edako batzuk, beste batzutan desesperazioz kideren batekin hitz egiten duzu, da zeo zer berritzen duzu, pentsan, matematikak ematen ditut, algebra eta kalkulo, ni pasiotik ikusten dutenean, ikasleak ies egiten dut. Zuk esatik formakuntza jaso zen duela ez, Josemi Fundazioaren bitartez eta jakin nahiko nuke ez, arlo askotako jendea, ia badagoen egitura, eztabaida gune bat edo lako egoerak eskudeatzeko bakardadetik, sino ez, elkar partekatzeko edo, beste unarketako da, nik ere planteatu diot, igual, esparru hori sortu beharra dago, ez? Basamortuan bakarrik ez ibili behar izateko, eta gainera hortarako egualdekoa propos bat izan daiteke. Ez dakit, ez? Ez dakizu, badakit Katalunian eta badaudela halako irakasleen esperientzia partekatzeko guneak eta Euskal Herria badaude eta nik ez dut ezagutzen edo ez dut. Ikastolen munduan eta beste esparru batzutan gehiago daude, baina unibertsitatean ez dut. Justo unibertsitatean irakasle garen leku hortan, irakasle izan gabe uste dut behar izanak are handiagoa direla. Eta nik pentsatu dut ezagutzen, eta ia bat ematek ezagutzen duen. Edo behar izan uste duen, igual nire arazo personal bada, esatik gero bai. Nik, ez dakit, ikasle asko jasotzen ditugu unibertsitatetik, ez? Batez ere goi mailako zikloetara, eta niri holako gauzak gure egunerokotasunean, bai erdi mailako zikloetan eta bai goi mailako zikloetan metodologia aktiboak erabiltzen ditugu beti. Orduan, erronka bidez egiten dugu lan beti, formakuntza hor ikusiko duzue teknikako web orrialdean irakasle guztieri eskaintzen zaie, eta metodologia aktiboak 11 pasotan oso egituratuak, eta lan asko egina dago batez ere ebaluazioaren inguruan, ez? Baina beti, askotan gainera, enpresatik datorren erronka bateri heltzen diogu. Orduan, unibertsitatetik datozenak, ez, askotan esaten ditu, eske guk hola 5-6 urte pasatu ditugu unibertsitatean eta ez dugu inoiz erronka batekin edo ez dugu enpresa batekin lotura izan, ez? Eta hor nik uste, pentsatzeko momentua iritsi dela ere bai, ez? Ze hezkuntza nahi dugun, ze nik uste aurre hezkuntzan erronkatan oinarritzen direla, bigarren hezkuntzan ja gelditzen dute bere ibilbidea, lanbide heziketan, zorionez ez, pixko bat, igual aldatzen ari da gizartea, baina leheno zen nota txarrak atera batzen balin bazinu zen lanbide heziketara joan behar duzu derrigorrez, eta emakumea balin bazara administraziora, eta mutila balin bazara zurgina mekanikaria edo elektrizista ez. Hori zorionez pixkanaka aldatzen ari da, baina ikasle asko jasotzen ditugu urtetik urtera gehiago, unibertsitatetik datozenak ez, eta metodologia aktiboetan inoiz ezer egin ez dutenak. Orduan, badaukagu gure motxilara, pixko bat, ez, begiratu beharra, eta holako proiektuak batez ere ez, emozioaz betetzen dituzunean, bizipen hori ja ikasleak betirako ateratzen du, ez? Eta proiektu solidarioak, leheno aipatu duten bezala, eragiten diotenak beste bateri irrifar txiki bat edo minbizia pasatzen den aur bateri ospitalera joan eta goxoki bat ematen diozuenean, hori ikaslek bizitzen dutenean, benetan, ez? Polita eta aberasgarria da. Baina bai gu ere askotan ingenieriak gara, mekanikagiak gara, arlo sozio-sanitariatik heldu gara edo ingenieritzatik, baina gu bai lanbide heziketan beharrezkoa dugu, ez dago beste hezkuntza sistemarik. Erronkaz oinarritutako metodologia aktiboarekin egiten dugu lan. Eneko esan nion, eredu moduan unibertsitate mailan, guk eskoletako urmalen sarearekin, badukagu unibertsitatearekin horrelako hartu eman oso zuzena, izan ere 3 kampusetan urmalelak egin dira, beraien materia erabilia didaktikoako, eta justu Donostiko kampusean badukate proiektu bat, IGEL proiektua izena dena, bai? Eta bertan magisteritzako adar desberdinetako irakasleek parte hartzen dute, matematikako irakasleak daude,
soziologiakoak, biologiakoak eta bar, eta egiten dutena da, ez dakit esperientziak konpartitzea deitu dakioke, baina bai proiektu berdina konpartitzen dute. Eta orduan, datorren astean esate baterako bilera bat daukagu eta bakoitzak kontatuko du Urmael horren inguruan egin duen proiektua azalduko du, eta gaina proiektu horretan saiatzen dira zubi lanak egiten elkarren artean. Alegia, azkeneko adibideen konkretu bat jartzearen. Azkeneko bileran azaldu ginean, Urmael bat daukate Antiguoko kampusean bertan, Antiguon bertan, eta aipatu genuena da, soziologia aldetik, esatzen nik gizarte aldetik nola landu dezaket kontu hau, ez? Orduan, aipatu genuena da, historikoki Urmaelak edo putzuak desagertzen joan dira, eta orain klima aldaketaren aurrean egoera gero eta larriagoa dela. Orduan, ortofoto zaharrak erabiliz ikusizteken Antiguon bertan nola joan zen galtzen, Urmaelen sare hori zegona, garai batean, eta baina modifikazioangatik galtzen joan da. Eta horri lotuta zegoen biodibertsitatearen atala, landuko zutenak biologia aldetik zetozenak, ez? Orduan, egin dutena da proiektu bat sortu, bakoitzak bere adarretik eta gero egiten dutena da, beraien esperientziak kontatu, baina aitzakia baten inguruan daraka sortan Urmaela. Eta unibertsitatetik kanpo koordinazio bilerak egite ditugu, eskola agenda 30 barruan, eta hor bai saiatzen ari dira gero eta gehiago, denbora bat ematen ikastetxe desberdinei haien esperientziak partekatzeko. Ezinbestekoa da, eremu horiek jartzea, esan duten bezala ikasleekin hausnarketarako, irakasleekin berdintzai, ikastolen elkarteko, eskola publiko, azkenean herri berean ere egoera desberdina daude eta esperientzia guztiak ongi etorriak izango dira. Bai, ni ere alor horretatik, bat esan nahi nion Mari Joseri batetik ez natorrela oso bat bigarren hezkuntzan, metodologia aktiboetan eta beste biderik egin ez dugunik. Eta esate dizut hori, azken urte luzeetako gure eskuartzea eta ekintza bintzat hor fokalizatu degulako eta hor jartzen degulako. Eta uste, bigarren hezkuntzako irakasleak oroar beti jartzen ditugulako askotan jomugan, ez? Eta egila da, bigarren hezkuntzak bat ez dauka batxilergoa izeneko zati bat, eta hor badauka gutxune bat. Denok jakin dezakegu ere zerk behartzen gaituen horretarako, baina nik bigarren hezkuntzako irakasleen alde ere, gauza asko dauzkat esateko, bai? Azken urtetan egin dutena, jakin da gainera, beraien perfil hori ez da dela hezkuntzatik datorren perfil bat. Eta gero, saretzearen inguruan, bai esan gu saiatzen garela asko, askotan gure sarean geratzen gara, baino irakasleen arteko eta ikastolen arteko sare hori eraikitzen eta bultzatzen, eta praktika arrakastatxoa, praktika on horiek elkarrekin saretzen eta elkarrengandik ikasten, bai? Momentu honetan argitaletxetik, ikasekerretik ere saiatzen ari gara horrelakoak ere eskaintzen eta foro horiek sortzeko lehen urratsak egiten. Bai ikusten dut, eta honekin bukatzen dut, honelako foroek asko balio dutela. Gu gaur etorri gara, eta ni hemen botila erdi beteta ikusten duen horietako naiz, bai bigarren hezkuntzako irakasleekin, bai saretzen eta olako egituren inguruan. Ni gaur etorri naiz guk dagoeneko egiten dugun hori, eta zuei pixkat azaltzea, baina gaur hemen ikaragarri ikasi dut. Yo hoy he aprendido mucho, sobre todo me ha encantado, porque nos une bastante lo que Charo ha ido presentando con lo que yo mismo he presentado un poco más tarde, y he visto que nosotros hacemos un montón de cosas, pero que tenemos un grandísimo recorrido por hacer, y lo que tengo claro es que hoy no, pero seguramente el lunes te voy a escribir un email para poder crear esa red y poder seguir haciendo, ¿no? Para poder seguir dando esos pasos hacia adelante. Muchas gracias. Eso es no. Vas a hacer minutu bat eneko planteatu du galdera, hemen gure aurrean ditugu hezkuntza mailan esparru desberdinatik, unibertsitatetik, ikastolatik, eskola publikotik,
ikuspegi soziala, ekosoziala hori nola garatzen zaitu. Eta nik lortuko duke aurreko bi interbentzioan egon den hausnarketa, ez azkenean hemen gaude arazo larri baten aurrean, politiko baten aurrean, ez? Arazo politikoa da. Nik uste dut ez eta, hemen hezkuntza mailan bakoitzak bere esparruan alduena egiten du, sekun eta zer militantzia maila daukan, zer borondata daukan, baina arazo politikoa da. Eta okitatu da ere, orain ari dela eztabaidatzen hezkuntza legea, ez? Hezkuntza legea ari da EAEan eztabaidatzen, eta nik uste dut hemen azkenean ez dagoela egoera, ez emergentziazko egoera horrean pauso aldaketa bat. Gutxi gora bera jarraitzen dugu, gauzak egiten, baina benetan arazoa emergentziazkoa bada politikoek aginduak eman behar dituzte. Hemen lehentziko eztabaidan ikusi da ez, askatasuna, ez, bakoitzak alduena, ez, behartuta daude urratsak ematea zibilizazio hori irtenbide bat ezareko. Orduan, galdetu nahi nizuen, ez dakit, ez zeaten ikusten oso bakarti hezkuntza mailan eramaten ari duzuen borrokan. Azkenean, ez balima dago egitura bat, lege bat eta dinamika bat hori buelta emateko, azkenean bakoitza jarraituko du bere almenaren arabera urratsak ematen, baino estetik uste arazo politikoa dela eta erabakiak politikoak hartu behar dituzte. Azkenean, jai daukagu hezkuntzatik eta beste arloetatik. Hori zen ere erreflexioa bitzetan bota. Bai, ez nire ustez, arrazoia duzu, bi atalak landu beharko liake, erabaki politikoak hartzeak ezinbestekoa da, erabaki politikoa hartzea ezinbestekoa da, baina berean guk jarretu behar dugu daukagun horrekin eskoletara iristen. Horregatik, horri eusten diogu, ez? Esperantza puntu horre, nik uste dut, esate baterako eskola agenda 2030aren barruan, egon daitezken zalantzen eta Josebak aipatu du, ez? Garapen jasangarriko helburuen ahultasun horren barruan, ez? Eta konpartitzen eta askotan, ez? Ikuspuntu oso desberdinak ondetzke hor daukagu zirrikitu bat, proiektu eta aukera berriak sortzeko orduan horri heltzen diogu eta saiatzen ari gara ikuspuntu ekosoziala, agian beste moduren batera instituzionalki sartuko etzana, barneratzen. Orduan, ados nago, bi gauzak egin beharko lirateke. Eta esandakoa, aukera, baliabide eta denbora gehiago balego, are eta hobe. Eta oraintxe sinatuko genuke. Eta oraingoz bitartean, aldegun horrekin behintzat saiatu hobetzen eta esan dena, ez aukerak ematen eskoletaraino iristeko, ez gelditzeko teorizazio maila simple batean. Eta ni paralelismo bat egingo dizut momentu baten, eta da, herri honetan hizkuntzaren aferarekin bizi dugunaren parekoa, bai? Euskara eskola hizkuntza, eskolatik kanpora ateratzeko ditugun zailtasunak, gai honekin berdina gerta dakiguke, bai? Eskola gaia, azken finen, guk eskolan mezu bat zabaltzen ari garelako, baina gero gure bizitzan eta gure egunerokoan mezu kontrajarriak jasotzen ari direlako, ez? Etengabe. Eta gu horrari gara, ez? Eta klimalarrialdia hitz egingo dugu, eta energia berriztagarria hitz egingo dugu, eta kontsumo arduratsuaz, eta ekonomia zirkularraz, baina gero gure gizartea, neurri gabeko kontsumo gizarte batean kokatzen gara, ez? Orduan, mezua eta jokamodua koordinatzen baldin badugu eta horretarako politikak, erabakiak, kolektiboak hartzen baldin baditugu, askoz eraginkorrago eta bereziki koherenteagoak izango gera, esan eta egiten dugunaren arte. Oso ondo. Bai, nik ere markatu. Bide horretatik, eta, nire arlotik bereziki, ez? Unibertsitate mailako hezkuntza dela, eta ari naiz 2 graduen inguruan, eta 4 urtetan egiten duten irakasgai bat.
Bai, orduan, txikitasun horretatik hitz egiten duzu eta marko horretatik hitz egiten duzu, ez? Eta hori ez da nahikoa, argi dago, ez da nahikoa. Eta ez dakit nola konpontzen den, nire zera litzateke horrelako gauza gehiago egin alizatea bakasunetan unibertsitate mailan dela gure esparrua, ez? Baina, horrekin batera beste gogoeta bat, ez? Gaur ez naiz asko zentratu horretan, baina nik uste dut ingurumen herri hezkuntzak ere honetan asko esatea duela, ez? Eta kasu honetan ingurumen herri hezkuntza ez dago hainbeste esparru arautuan edo hezkuntza arautuan, baizik eta ez arautuan eta inkluso informal horretan, ez? Eta ingurumen herri hezkuntzaren garapenetako bat izan da bereziki herri mugimenduarekin, ez? Eta nik uste dut Euskal Herrian ere hor badaukagula esparru bat eta ez bakarrik hezkuntza formalan aritzeko, baizik eta herri mugimenduarekin batera aritzeko eta erabaki horiek modu kolektiboan partartzailea eta politikoa dena zentroan jartzen beti ere, ez? Orduan, ez dugula itxaron behar goitik aginduak etortzera, baizik eta herritik, betik eta mugimendu zabal, ireki, bizi horretatik egin daitekeena, ez? Eta ingurumen herri hezkuntza arloa, nik uste dut askoz interesgarriagoa dela, ez? Beste hori baino, guk esaten dugu ingurumen hezkuntza, marko orokor bat bezala, ez dakiz zer, baina hor gehiago zentratzea badago, eta ikustea ere, garapen iraunkorretik haratago badaudela, ez? Korronte pila bat, ikuspegi pila bat, ingurumen hezkuntza alorrean aritzeko, eta baita ere, espazio eta eragile asko, ez? Eta fokoa jarriko nuke horretan, herri mugimenduan eta hor egin dezakeguna. Ez, segitzen zaiko maigainean jarrizun zerago oso importantea, ez da? Zenean, galdera da zein da hezkuntzaren lekua, ez da? Gizarte aldaketa prozesuetan, eta hain importantea eta vitalak diren gizarte aldaketa prozesuetan, ez da? Askotan, hezkuntzari eta zehatzago izan da instituzio konkretu bati, hezkuntza ez da eskola, baina instituzio konkretu bati eskolari zeregin oso hundiek ematen du, hizkuntzaren gaian nabarmena da, durat 20 urte herri honetan planteatzen dira, eskolek salbatuko gaituzte, gure esperientzia marka da eskolen ostean da, gauzak askoz konplexuagoak dira hori baino, baina topiko bada baita ere, eskolari ez lehitzea funtzio ikaragarria ezberdintasun sozioekonomikoen desagertze prozesuan edo lausotze prozesuan edo biguntze prozesu honetan, ez da? Desberdintasunak ikaragarriak dira, gero eta handiagoak gure izatea, nor arduratu beharko ditzake hortaz, hezkuntzaren nivelatuko gaitu, ez? Hezkuntzak igualatu eta berdinduko gaitu. Zerin ikaragarria soziologian badakigulako alderantzizkoa da norabidea. Norabidea ez da eskola, esperientzia igualitario bat eskaini ikasle guztiei eta gizartea berdinduko duzu, baizik eta alderantzizkoa. Gizartea berdindu eta esperientzia igualitario baterako aukera egongo da jende guztiarentzat eskolan eta hezkuntza ibilbidean. Orduan, klaro, hezkuntza gertzen zen dut, zehazki eskola ikeragarri zamatuta zeregina. Nahikoa da, tertuliano bat entzutea, identifikatu gauza importanten bat, desafioak gizarte honetan, bigarren segunduan esateko hezkuntza. Ez hezkuntza barik zer egin dugu, ez da. Orduan, paradoja baten aurrean dugu. Pentsatzen batin badugu hezkuntza eta begiako eskolak salbatuko gaitula hemendik, akats oso larria egiten dira, ez da? Hain zuzen ere, belaunaldi ez zituenak, baina baita ere ingurumen ikuspegi batetik eta ikuspegiko sozialetik ez zituenak eta ordu gehien jaso dituzten belaunaldi horiek dira azaren automatiko ondiena dutena. Beraz, claro, hau oso batuko relevantea da jakiteko, hezkuntzaren lekua importantea dela, baina hezkuntzak zer egin ez dezakeen, ezin duen hori hortaz gogoetatzeko, ez da. Gizarteko azpi sistema batek sistema ezingo du eraldatu. Hori oso garbi, baina esan barikoa, ala ere azpi sistema hortan egiten dena oso dela garrantzitsua, ez da. Pixkat perspektibo honek zabaltzen gaituelako baita ere voluntarismo gehiagizko batetik, ez da? Eta gainera irakaslea da aldaketaren ikono, ez da? Gizarte modernetako eroei, ez? Asko gustatzen zaio irakasleari berari, pixkat ezin direnak egin baita ere, bere gain ikartzea, hola dago irakaslea baita ere,
dagoen moduan, ez? Guztiz Hau da, claro, aldaketa estrukturala behar dira ezin duda bat. Eta oso importantea. Bueno, zer, egingo bio bat txiki. Ameriketako euririk ari ez dunez, pentsatzen dut hemen kanpoan, esan diate bestela barruan jokiko ginen, hemen kanpoan ez dakit oso ondo.